Cuba Información. No me digan más mentiroso, no me digan más juntado, no me digan más. Azaroan, Espainiako auzitegiek Kataluniako gobernuko 9 hautetsi eta 2 buruzagi zibil espetxeratu zituzten, matxinada eta sedizioa egotzita, jakina. Euskal Herriko txiolari bat urtebeteko espetxealdia betetzen ari da sare sozialetan zabaldu zituen mezuengatik. Bi rap musikariri, 2 eta 3 urte eta erdiko espetxe zigorrak ezarri berri dizkiete urrenez urren, ustez monarkia iraintzagatik eta terrorismoa goraipatzeagatik. Duela gutxiko adibide bakan batzuk dira. Orain, jar gaitezen pentsatzen. Zer jasoko litzaieke Espainiako estatuko ekonomiaren nazioarteko erabateko blokeoaren alde agertuko lirateken espainiarrei? Eta zer Errusiako telebistan adibidez, herrialde horrek Madril bombardatzeko proposamena egingo lukeen espainiarrari? Gogorra, ezta? Bada, duela gutxi gertatu da Miamiko telebistako saio batean, Kuban kastrismotik ateratzeko metodoen gainean ari zirela. Ayler González disidenteak nazioarteko blokeoa proposatu zuen bere herrialderako. Erregimen kastristaren gainean, presiorik eragiten ez baduzu, ez badugu zigorrik eta batez ere, itolarri ekonomikorik ezartzen herrialde horretarako, lehenik eta behin presio handia eragin behar da tirania horren gainean, eta itolarri ekonomikoa ezinbestekoa da. Bestetik, Antonio Rodilesek proposatu zuen, Kubarako, NATOk Jugoslavian aplikaturiko konponbidea. Erregimen hauek guztiak mota honetakoak nola garaitu diren aztertuz gero, kombinazio hori ezinbestekoa dela ohartzen zara. Esaterako, pertsonek gustuko dute otporrez erresistentzia baketsuko gazte mugimendu eskuinzalea hitz egitea Jugoslavia hoian, baina noiz izan zen erainkorra otpor, NATOk herrialdea bombardatu ostean. Boteretik kendu beharreko gobernua ez balitz Kubakoa, Espainiako estatukoa baizik eta Antonio Rodilesek nazionalitate espainiarrak balu, Kubakoa baino kode penal dezente gogorragoari aurre egin beharko lioke. Lehenik eta behin, traizioa eta estatuko bakearen edo independentziaren kontrako delitua egotzi ahal dizkiote. Kode penalaren 185. artikuluaren arabera, potentzia atzerritar bat Espainiari gerra deklaratzera bultzatzen duen espainiarra 15 eta 20 urte bitarteko espetxaldiaz zigortuko da. Gogora dezagun, 1989, NATOk, 78 egunez, 2300 misil eta 1400 bomba jaurti zituen Jugoslavian, eta 2000 zibil baino gehiago erail eta 6000 lagun inguru zauritu zituen. Hortaz, traizio delituaz gain, Antonio Rodilesi terrorismoa goraipatu izana egotzi eta 2 eta 3 urte bitarteko espetxealdia ezar lekioke, 578. artikuluaren arabera. Azkenik, jakinaren gainean, Gonzalezek eta Rodilesek ertziki lan egiten dutela Amerikako Estatu Batuetako egungo Estatu Departamentuarekin, 582. artikulua aplikalekieke, 4 eta 8 urte bitarteko espetxealdia ezartzen diona, estatuaren autoritateak altetzeko edo Espainiako duintasuna edo haren funtsezko interesak kolokan jartzeko helburuaz, gobernu atzerritarrekin inteligentzia edo edozein motatako harremana duenari. Alabaina, erregimen espainiarraren edabideek Katalunian erreferendum baketsua egin zutenak kartzelaratzearen alde egiten segituko dute. Aldi berean, salatuko dute Kuban beren herrialdea bombardatzeko proposamena egiten dutenek ez dutela leku politikorik.